Bihotza blai daukat, erreserbatu dizut lekua, goizeko hintzetan akongojatua, tupitu nauzu eta maite zaitut. Lagun jatorra zaitut, eduki beharrik gabekoa. Goizeko eguzkia baino ederragoa, goizeko eguzkia baino sendoagoa. Goizeko seirak, eguzkia antzematen dut gaur aterako dela. Zentzu guztiak hertsi, hegoi haizearen konpasean nabil ni, estudiatu, idatzi eta ideiak atzi, ez egiteko etsi. Umil sendo geuxaga trinko, egin behar dut sinesten dudanari eutsi. Besteren ohean esnatzen den emakumea izan nahi nuke. Loreontzietan loreak zimeltzen uzten dituena. Etxeko postontziak gainezka egin arte desagertzen dena. Kaletik paseoan galdu eta ordua ezezagunei galdetu nahi nieke. Udazkeneko hostoak desagertu arte hirietako parkeetan oin hutsik ibili. Dudan murgildu eta ihesi doazen trenetako bileteak erosi nahi nituzke. Diodana baino gehiago izan nahi nuke. Utzi uki dezakezuna baino gehiago. Baina beste gau batek harrapatu nau, hemen, nire baitan. Patuaren ostikada sentitu du saihetsetan, eta birikek denborari eutsi diote. Arnasak erraietan habia egin bitartean. Nirea ez den denboraren minak malkotan urtu nau. Zure ohea ez den ohean esnatu nahi duen emakumea naizela ere. Nirea ez den ohean oheratu nahi duena. Eta izan nintzen, urte askoz, lepo altuko jertse marroiduna. Eta ezpain gorriduna izango naiz, udaberri berdean. Eta izango naiz ile gorriduna, uda urdinean. Eta baita azazkal gorriduna ere, udazken hori gorrixkan. Eta gaur nahiago nuke kameleoi, nahi dudanean kolorez mudatzeko. Bazen hemen beste pertsona bat, guretzat oso esanguratsua zena bi herriotan eta apur bat, nik esaten dudana, kultur eragile eta sustatzaile den Jose Mari Lasa. Askotan etorria izan zan bertara eta holako pertsonak daudenean, ni beti pentsau izan dut eta hola sinisten dut zinez holako pertsonak ez direla hiltzen. Eta nik usten dut, bestelako dimentsio batean bizi dira eta beren energia ere, barreiatuta, azaltzen dutela beti ere guk ere, gune hauek erabiltzen ditugunean, beren izana eta izena berpizteko. Eta, pixka bat lehenengo olerkia hori izango da apur bat, abiapuntu bat haien oroitza egiteko eta gero irakurriko ditut, beste bi olerki. Gaur ilunkaran, garoek oinertzetan muin emanez, hauspez agurtu nautenean. Gaur, egunaren joanean, mendi garaien atzean, eke izpi zurbilak galtzen, desagertzen ikusi ditudanean. Gaur, adi otxiotan, txorien zorionak lotan doan ekia gurtu duenean. Gaur, ageriko guztiak, xamurraren bustiak, ederraren ederrez, bihotz ondoa ziztatu didanean, gaur, esadazu adiskide, esadazu lagun maite. Nun zaude? Orain ere, hutsik dagoen orrian, ezkutuko agerian, hoztutako ametsak bizi nintzen. Orain ere, barreneko harrak jota, gogoaren harian galduta, joanaren isurian kulunkatzen. Orain ere, sargorian, izerdiaren erorian, ederraren ederraz melatuz. Orain ere, sentimentuen jauzian, itsumenaren zurian, argiaren zauriak sumatzen. Orain ere, batasunaren ateak hartu emanen bakean zabaltzen direla sinesten. Orain ere, orainaren oihanean, gaur dena atzo izan da ere, arituz izatea argitu naiz. Orain ere, iraganaren oroitzak, amesgaiztoen ostotsak, Beharko ditugula onartu orain ere geurean, bakarrean, bidean, bestearen aurrean berpiztuz. Orain ere, egia izanez, benetakotasunaren mintzo, maitasun sukarri. Orain. Zu ere bazoaz, bazoaz ustez, bazoaz bakarrik, nora nahi, nondi nahi, joanean, urratsez urrats, itzulinguruez gaindi. Bazoaz neke minez, bazoaz jakin minez, bazoaz igaro bidean, igaro joanean, orain hau iraganez. Memoriaren ildoak izkiriatuz zure joanaren jarduna. Bazoaz, bazoazelako. Beste nora joanik ez dagoelako, aurrera. Egonaldian oroituz zure egonaren joana. Galduz biziaren joana bera, irabaziz. Une oroko biziaren bizia, bizitzaren arrastoetan aurkituz. Zentzu ezkutuen argia, zarenaren egia, egiaren mamia, zinezko izanarekin betiko batuko zaituen.